Bideo tutorial honetan, trailer bat egiteko pausuak azalduko dizkizuegu. Hauek dira, book trailer bat egiteko behar ditugun osagaiak. Liburua, testua, irudiak, off ahotsa eta musika. Has gaitezen! Gustoko liburua irakurri ostean, aukeratu pasarte interesgarrienak. Wow! Ikusi beste book trailer batzuk, zurea nola egin erabakitzeko. Teknika ezberdinak daude. Antzeztua, stop motiona, gure web orrialdean adibide ezberdinak topatuko dituzu. Zure book trailerra nola egin erabakitzen duzunean, osatu gidoitxo bat. Aukeratutako teknikaren arabera, gaiarekin zerikusia duten irudiak bildu edo sortu beharko dituzu. Irudien neurriari dagokionez, gutxienez 640x480 pixelekoa erabili eta grabatu beti horizontalean. Horrela, pantaila osoa aprobetxatuko duzu. Irudiak, liburuan bertan edo interneten aurkitutakoak, edo zuk zeuk sortutakoak izan daitezke. Copyright arazorik ez izateko jabetza libreko irudiak erabili. Book trailerari narratzailea jarri nahi badiozu, grabatu off ahotsa. Ondoren editatu bideoan txertatu alizateko. Gaiarekin zerikusia duen musika gehitu. Off ahotsa eta musika doako programekin editatu ditzakezu. Adibidez, Audacity audio edizio programarekin. Hauek dira erabilera askeko musika lortzeko web orrialde batzuk. Editatu bideoa eskura duzun edo gustoko duzun programarekin eta eman bideo formatua. Bideoarekin arazoren bat baduzu agian formatu aldatu beharko duzu. Format Factory doako bideo bihurgailua erabili dezakezu formatu aldatzeko. YouTubera igo eta interneten zabaldu. Azkenik, parte hartze formularioa bete eta ez ahaztu eremu guztiak direla garrantzitsuak. Hona hemen, book traileron bat egiteko 10 gomendio. Book trailerra ez da laburpena, beraz, ez kontatu dena. Book trailerrak iradokitzailea izan behar du. Liburuaren ezaugarri edo pasarte nabarmenak aipatu behar dira. Titulua, egileak eta argitaletxea aipatzea ez ahaztu. Book trailerrak laburra izan behar du. Saiatu gehienez minutu eta erdikoa egiten. Emaitza erakargarria gustagarria lortu behar da. Irudiek eta musikak argumentuarekin zerikusia izan behar dute. Musika ez dadila ezagunegia izan, istorioa da garrantzitsuena. Aukeratutako irudi eta musikak jabeta librekoak izan behar dira. Liburuaren azala agertu behar da, irakurlearentzat erreferentzia nagusia da. Zabaldu book trailera sare sozialen bidez.